alkatari. Palo santo y la hostia. Gaur, Auskarik. Eta, bueno, introren ostien, elkarrizketa ilun, triste, sakon, eta niri martxa emango zego. Bromatizena, eta tristi, ez da, guzti zaurkaku, eta elkarrizketaren zuzendari, nienaz, berandu jorrenaz, lehenbait jortuot, luzetu nien deguzie, eta Asier. Zuri zuen egin testigu zuri pasetotut, eta... Hemen egon aparte intro, ez dut entzun. Ez da zuntzun. Ez dut entzun. Baina, bueno, a ver, hau preparau bari dau, aurretik esan gotzu hau. Ez, dan ez da zuntzun. Zelan etxeko egarien, konponduko gara, ez da? Bai. Eta, bueno, zuek, kontako eskuzuek itxegora bera, nortzu zarien edo zetako sortu dozuen Auskari talde hau, ze behar ikusi dozuen talde hau sortzeko? Venga. Aurrera. Ez da entzuten, ez da? Amatute dau, ez da amatute. Bai, venga, lehen hasiko gara hitzak izan nahi dauen, eta Auskari dator, Auskan egin, eta, euskaraz izan nahi dau borrokan egin, ez? Eta horretarako, etorri garelako kaina moten, eta borrokara. Fuerte. A tope, hori da. Aupa, hori bida. Ez du jakin, izena Auskari nundi datorren, no? Eta orduen gura esan borrokalari esan dau gitxe. Vale, ondo. Bai, pixka testinguruen sartzeko edo. Kontu da, ekainien, hemen isorretan ospatu zela, Durangalde mailako neska gaztien topagunie. Hau deitzen da biribilketa, eta erabaki izan isorretako plazan egie. Horretarako, bile harina olako zer, hasi ginen bilerak egiten, egun hori preparetako, eta neska bastante juntago ginen, ezta? Baina, etorten ziren neskak, gehienak ziren neska talde baten kide. Hau da, adibidez Zornotzan badau Suasiak talde feminista, Durangon be badau bilgune feminista eta horri biltzen dien neskak, beste talde bat be badau, DAFA ditzen dana, eta hor be biltzen die, Abainon be oin sortu barri dabe beste talde bat, Elorrizon be badabiz, eta Euskal Herri mailan be talde asko da, hauz. Orduen, bilera horietan eta gero biribilketan bertan konturatu ginen zelan isorretan faltadan olako talde bat, ezta? Oinarte, adibidez martxak sortzian, bebai azaroak 25 egiten gaino zen ekimenak, baina horretarako egiten gainone da gazte asambleadan izenien deitu horrek mobilizazioek edo dadana dalakue. Baina egun horretan, hausnartzen beste gauza askoen artien konturatu ginen isorretan be biharzala olako sare bat eta olako talde bat neska gaztiek batzeko, eta berta ekimen diferentiek jorratzeko, ezta? Hori da, bai. Bueno, azkenin isorretan be bai badau beste talde bat handere bide. Bai. Baina, da, kompetentzia ez. Elkarlanien adituko gara arazo barik. Baina azkenien die emakumeen auziz hauek orduen, pairatzegun indarkeria edo be bai bada desberdina. Eta horregaitik bada garrantzitsue neska gaztiok be bai ahots bat aukitie. Eta, hori, ez diela etxaiak bez. Eta elkarlanin aritzeko prest. Naizte, gero, kausa ero zera bardine itzen, bakotxak, zuen taldiek, ero zuek gaztia huesaria, eurek beste edadetarte baten dauz, arazo ero zera ezberdineko ingo zuez. Hori da, ez da. Ero igerriko dozuez. Bai. Eta horregaitik pixkate, baki zan, 8 taldi eta horretarako ustaia maiaran usteot izen zala. Bai, deitu gainun mobilizazio bat, ez da? Bai, eta hasieran izena bez gendun jakinta, eta hau dan ja erabakiogu. Eta hasi gara tope, emakume sortzaien azokagaz. Bizarreko zu ez da? Hori da, iraiako 25, zapatuen. 11etan hasiko da, eta haukindau kristonek zitue, super posik. 37 maila egongo die, Euskal Herri osoko 37. Ni naz bat. Hori aprobetxau, publizitatea egin lehiak beste. Behin naben lehiaketan, oierren lehiaketa famatu horretan, kamiseta bat egin naben, Laixiarri Batian lehengo kamiseta esklusibo, momentuz bakarra dana. Only one. Ez da besterik, momentuz ez da besterik. Ia, lasterra ber. Amaietari toko izagona. Bai, amaietari superposik,
erabiltzen dau pillo, Ia, ez da ongoa. Etxin geratu zen bera ganera. Loiteko gunero. Eta jaue da, holan, loiteko ez da oso erosua. Nire guzterako. Orduen zuek hori behar izan hori ikusi zen duen, hemen herri honetan nahi handere bide horri bili, burruka bardinien ibili. Bai, berez burruka bardine da, baina adinek asko aldatzen dau kontzeptu hori, ez da? Beste ikuspuntu bat, beste realidade bat, eta zelan ikusi zuen, jarraipenik eukin dau zuek sortu zuen taldiek, zelan ikusi zu, momentu zu, babestute ikusi zu, ez? Asokarako bintzat ikusi zu jente pizio bat animo duela. Gauzen neska gauz oso motibaute, temporada zuen ideiak botaten, eta oso posik aukiogun arrera gauzera. Bai, aste potenti eukin dugu, oin be, dana preparetan bai gaurko bai biharko. Gaur adibidez, badau Euskal Herri mailan Euskal Herri neska gaztien taldien saretze bat. Euskal Herriko neska gaztiek deitzen dana. Eta aurten urrian 9 eta 10 antolatu dabe, antolatu dugu batera jotzie. Batera jotzie da, topaketa. Topaketa, bai. Hori da. Eta gaur adibidez, urten da bideoklipa. Bideoklipa. Eta nazio raro epiniotzet. Bideoklipa urten da. Eta bertan agertu gara isortako neska gaztiek. Eta oin presentetan zabitzi, ez ba? Oin dauen gaztetxien dekogun ekitaldi hau. Oin gaztetxien kriston ambientie dau. Batera jotze horren. Bai, gero deko bai. Ospena izen da, ez ba? Hori da. Gero, behin programa bukatut, ez da? Zein? Irrati zaio ebro. Bueno. Gero kontzertu edau. Bueno, orduen hemendik bai aprobetxako gonbita bat etxera, ez? Osa, hemen inguruen zabizienok eta urbildo zaienok, etorria bat etxera. Gaztetxien kontzertu organizazue hitzela. Eta baita be, isortako neska gazte gehiago bai, azkenin darek ez gauz. Eta gero eta gehiago, gero eta ahots potenti haua, eta gero eta oi hartzun handi zaue. Hori da. Eta bai, pertsona moduen, neska moduen, nik uste dela oso importanti olako talde baten. Hori da. Ikesten da pilo bat, konturatzen zara, benetan zer pasetan dan, ez da? Eta ze bide dauzen aldatzeko, edo horretarako oso importanti da. Bai, herriko talde baten egotie, bai, gero Euskal Herri mailan egongo dan batera jotze horretara jueti eta hori aizialdi feminista aldarrikatzi eta bai ondo pasetie. Hori da, ez da bakarrik txapa. Osa, bai da... Gozatzeko aukera, bai. Oin gozatzeko pilo bat. Hori da. Bizer bai. Hori da, ez ganea pizkat lagunduko dago, ez? Honek udazken kulturala zidala eta ez jaiak, ez San Miguelak esan dugu. Hori da. San Miguel 0-0. Lehen pizkat... Da, bueno, espadako zu ezer gehitzeko edo... Bueno, esati igual gaur komentatu dugule, baina bizerre berdiko 12 aldera, komentako gule zer da Euskari neska gaztetaldia. Aurkeztuko gara, ja, ofiziala. Hori da. Eta gonbidatuta zauziela, bai asokara, bai aurkezpenera, eta be alternaria talde zuzenien egongo dala jotzen, eta kontzertu polite egongo dala. Ba, posten gara, eta hemetik laixia erretiko taldetik animoik sakonenak eta beruenak, eta luzeroko izen daitela asuntu hau, danon onerako. Kalbaiet. Eta ez dakit hemen dago. Nik aldera bat gureko nuke gitzie. Hemen da, deko edana barrezka, baina... Belerreko printzea. Nik aldetzi gure dut zuen... finkatu dozue helbururen bat, zuen talde horretan badeko zuen helbururen bat... Zelan izan... Bai. Ipini dozuna zuen zera moduen zuen xede moduen. Bai, nik uste dut, neska gazte talde baten beti dauela helburu importantiena dela, elkar babestie, neska moduen hori, bai, babes hori eukiti talde horretan, eta pareatzen dugu zen gauza diferentien artien gauza esaten dut zoin jate urtetan hitzei, baina bai, pixkat, emakume neska izetiarren gizarte honetan pareatzen dugu zen eraso horrek pixkat kolektibizatzeko eta elkar artien babesteko, eta pixkat erantzunek lortzeko, ez da? Bebai, adibidez, martxoak 8 egun hori babesteko eta egun horretan aldarrikatzeko, nortzuk gara eta hemen gauz, ez da? Bebai, asorak 5 salatzeko emakumiek neskak jasotzen dugun eraso indarkeri matxista hori. Bebai, beste egun importante batzuk, adibidez, ekainako 8, ez da? LGTBI egune, bai? Eta bebai hori pixkat gure artien babesteko
formatzeko eta... Bete beharrak beha setzeko. Bai, ez da bardine... Olako talde baten, ez dakit urtetan dira diferentiek, lehen udanek beha esan dauen moduen, ez da, hasi gara, indartu gauz eta kriston inspirazioa ekogu eta konturatzen gara osa askotaz. Ondo, eta benetan, posten gara hori holan iseti, animo zueri. Benetan itzela martxan ipinizun erronka hau, eta espero helburu horrek danak lortzie, eta metik eskerrik asko zueri, udan eta maitan ona urbiltzia erren. Eta... Hain urrutitik, Hain urrutitik, benetan, Bueno. Pentsatu tan derre amaieri emomitzezule, baina astuen jako, ia pasau jako, estozko euren pekatu bota. Ai, patedio. Ona etorri die, pekatarien... Aitor pekatari. Txokora, Aitor pekatari etorri zarie, eta orduen, hemen abadien uleguen, zuen pekatu txobat, konto bizko zuen. Bana bagotxa. Abadien, sekretari jan. Bueno, bakit bat, pekatu ez dakit. Oingo udan, egonga Logroñon, eta ite ban kriston berue, eta esan genuen, leku hotz bat, elizio. Eta, eta sartu ginen barrure, eta ikusi gendu zen olan bela batzuk, plastiko baten barruen, eta esan genuen, ostras, zartzen mogusta egiten mogu lan afalten belitak, ez dakitzen. Eta tartu gendu zen. Eta esan biot, ze Elisak dekola asako diru, eta ez daula gaztetan bela dezente batzutan bez, zezien txinokuek 0,75. Bintea ben? Bai. Bueno! Etiketa guztia da guztia. Eta hori, esan gendu, Elisak nahiko lapurtzen dau, ez? Ui. Ondo. Ondo. Neiko ez asko. Neiko ez asko, bai. Eta guarro gauzuetaz, Elisetan osten dozuelako. Oso ondo. Oso pekatu zintzu, benetan, Bai. Eta nik esatien nire pekatu handizena nik uste gaur eindotena, dala ez baskaltzie, esen inoz. Asko guzti da maitane, asko guzti da. Eta hau izen da, ¡A lo loco! Aitor pekatari.